Arratsalde on danori, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Lehenengo puntua, 2025ko uztailaren 22an egindako bilkuraren akta onartzea. Proposamenaren aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntua, 2026 urterako ordenantza fiskalak onartzea. Hemen daukagu antolakuntza batzordeko irizpena eta proposatzen dien akordioak honakoak dira. Lehenengoa, 2026 urterako ordenantza fiskalak onar ditzala, eranskinean adierazitakoen arabera, eta era orokorrean, Elgoibarko udalaren zerga, tasa eta prezio publikoak abuztuko EAEko KPI-aren arabera eguneratuko dira, 2,8ko igoera hain zuzen ere. Hala ere, zabor bilketaren eta ezabaketaren tasari dagozkion tarifak 5% igoko dira. Eta udalkirol instalazioei erabilari dagozkien tarifak 8,5an igoko dira orokorrean eta bigarren eranskinean ezarritakoaren arabera. Hori guzti hori, 2026ko ekitaldiko urtarrilaren batetik aurrerako eraginarekin. Bigarrena, guzti hau 30 lan egunez jendaurrean jartzea proposatuko da, izan daitezken erreklamazio edo oharrak aurkezteko. Era berean, aipatutako epea igarotakoan erreklamaziorik edo oharrik aurkezten ez baldin bada, aldaketa horiek behin betiko bihurtuko dira. Bai, hasiko dugu eztabaida, Ariana. Aurkezten diren 2026ko ordenantza fiskalen proposamenak helburu argia du. Udalerriaren zerbitzu publikoen finantzaketa bidezkoa, jasangarria eta egokitua izatea, herritarren beharresan eta erronka berriei erantzuteko. Un año más hemos seguido el criterio que ya habíamos aplicado el año pasado, actualizar la mayoría de tasas conforme al IPC del mes de agosto. Esta actualización es clave para mantener el equilibrio entre los costes de los servicios y la financiación municipal. Sin embargo, hay excepciones puntuales que también conviene explicar. Tasa gehienetan KPI-aren aplikazioa. Udal zerbitzu publikoen kostuak eguneratzen joan dira eta beharrezkoa da gure ordenantza fiskalak ere inflazioari egokitzea. Horrela, zerbitzuaren kostua eta finantzaketa publikoa orekatuta mantentzen dira eta ekitate printzipioa bermatzen dugu. 2. Excepciones, ajustes especiales en las tasas concretas. Hay ciertos servicios donde la actualización va más allá del IPC o directamente no se aplica. Los puntos más significativos son la tasa de basuras, que se adapta a los criterios de la Ley 7/2022, que obliga a cumplir el principio de quien contamina paga. En este sentido, introducimos un sistema que bonifica o penaliza según el comportamiento ambiental del usuario. Quien recicle y haga una separación correcta pagará una tasa ajustada. Quien no lo haga podrá tener hasta un 40% de recargo. Este sistema busca ser más justo, más verde y más responsable. En el área de bienestar social, algunas tasas no se actualizan con el IPC. En el caso del servicio de ayuda a domicilio o del centro de día, donde además introducimos una tarifa reducida para aquellas personas que ya reciben ayudas económicas municipales. Lo hacemos para que el acceso a estos servicios siga siendo equitativo. 3. Beste egokitzapen tekniko batzuk. Ordenantzen testuetan hainbat hobekuntza tekniko proposatu dira. Adibidez, ibilgailuen zergaren hobariaren eskaeraren epea urtarrilean egitea zehazten da, ondasun higiezinen gaineko zergaren kasuan bezala. Autotaxien transmisio tasan. Eskuratzailea izango da ordaintzeko ardura duen pertsona. Hondakinen bilketaren ordenantzan tasa bidezkoagoak esarri eta erabiltzaileen portaera ekologikoa saritzeko mekanismoa sartu dira. Incorporar nuevos artículos que regulan el descuento del 30% en actividades del área de juventud para personas desempleadas y titulares del gaste txartela. Diferenciar la tasa de licencia de primera utilización entre naves industriales y viviendas. Amaitzeko, 2026ko ordenantza fiskalen
justizia soziala, iraunkortasuna eta egokitasun ekonomikoa uztartzen dituzte. Horregatik, proposamen hau orekatua, egokia eta erantzulea da eta alde bozkatuko dugu. Aitziber. Bueno, udal zergak eta tasak definitzerakoan, sektorie zaurgarriak eta tasak eta zergak izan behar duten izaera birbanatzailea edo birbanatzaile funtzio hori kontuan hartu behar ditugu. 2026-rako EH Bilduk egiten duen ordenatzen proposamenen barruan hiru printzipiotan oinarritu nahi izan dugu. Alde batetikan, progresibitatearen sakontzearen beharra, zerbitzu publikoak indartzearen eta hobetzearen beharra, eta zergek eta tasek zergaren oinarria islatu behar dute eta ez beste zeharkako aldagairikan. Beraz, lehenengo atalari dagokionez eta progresibitatea dagokionez, progresibitatean sakontzearen beharra azpimarratzen dugu, udal zerga eta tasai gehienak ez dira progresiboak, adibidez kiroldegiko tasa edo hondakinen tasak, eta horrek eskatzen digu hobari sistema garatu bat izatea. Zeren eta desberdintasun ekonomikoak egon badaude eta arrakala hori murrizteko aukera bezala. Lehenik eta behin proposatu duguna izan da, zerga, tasa eta prezio publikoei dagozkion datu guztiak sexuen arabera bereiztea, ordenantza fiskalen aplikazioak emakumeen eta gizonengan izan ditzaketen arazoak edo desberdintasun horiek identifikatzeko. Bigarrenik, hondakin politikan, 7/2022ko legeak, bete beharreko hainbat baldintza esartzen ditu, tartean zerbitzu ezin dela defizitario izan, errekargoak ere jartzeko aukera planteatzen du, etxe bizitza utzen kudeaketa ere planteatzen du, baina lege horrek ere beste aukera batzuk ere eskaintzen ditu, eta tartean aztertuta gelditzeko egoeran egon daitezken familia edo pertsona hoiei, edo familia edo unitate hoiei, tasa murrizteko aukera. Horregatik, etxe bizitzako tasa kalkulatzeko hobari taula bat proposatu dugu, errenta maila eta familia unitate kiden araberakoa. Etxe bizitza danak egia da, zaborrak edo hondakinak sortu arren, tasa finko baten inpaktua handiagoa da etxe bizitza, errenta edo diru sarrera gutxi dauzkaten etxe bizitza batetarako, eta errenta altuko familia baten kasuan baino. Hobariek gainera aukera ematen dizkie herritar edo familia unitate hoiei, oinarrizko beste gastu batzui aurre egitea, izan elikadura edo izan energia eta abar. Bestalde, Debabarrenako mankomunitateak hondakinen kudeaketan dauka erantzunkizuna, baina birziklatzearen kudeaketan eta hobekuntzan udalen zeregina garrantzitsua da, oso garrantzitsua da, beraz, funtsezkoa da tokiko plangintzan, herritarren kontzientziazioan edo zerbitzuaren kalitatearen kontrolan udalan zeregina. Eta lehen aipatutako legeak jartzen dituen helburuetara ez baldin bagera iristen edo horiek betetzeko ere bai udalak daukan erantzunkizuna ere bai nabarmena da. Horregatikan 2016an udal honek alderdi guztien artean birziklapen mahai bat sortzea erabaki zuen eta hori adostu zen aho batez eta berriz ere mahai hori aktibatzea proposatu dugu. Alde batetik gure birziklatze maila hobetzea eragozten dituzten arazo horiek identifikatzeko, datuen jarraipena egiteko eta jarduera ekonomikoei lotutako epigrafen azterketa sakona egiteko, kontuan hartzeko ze hondakin mota, ze volumen eta abar. Kirol instalakuntzetan ere, kirol instalakuntza zerbitzuetan ere bai, hobariak proposatzen ditugu, kontuan izan da, iazko igoera izan zala 11% eta 11,5%ko igoera, aurten proposatzen duzuena da 8,5%ko igoera nabarmena da, eta argi dagoena da, zerbitzu hau erabiltzeko muga edo baldintza nagusiena dela errenta. Egungo bari sistemak ez ditu kontuan hartzen egoera zaurgarrien edo beharrean egon daitezken sektore guztiak, horregatikan gutxiengo errentaren eta gutxieneko pentsioen azpitik dauden erabiltzaileen 30%ko hobaria eskaintzea planteatzen dugu. Herriguzaren kasuan, alde nabarmena dago, mugi txartela erabiltzen dutenen eta erabiltzen ez dutenen artean. Lehenengoe gainera, udaletik hobariak jasotzen dituzte, aldiz besteek ez. Horregatikan mugi sistemak eskaintzen dituen hobari horiek
beste erabiltzaileei ere zabaltzea proposatu dugu, behintzat mugi sistema hori ezarri bitartean. Eta egungo tarifa arrunta, euro batean ezartzen den tarifa arrunta, 50 zentimotara jaistea. Gainera, herribusan irisgarritasuna ez dago guztiz bermatuta. Eta hori kontuan izan da, auzo-taxi zerbitzua Sigma, Altzola, Erretxindi eta San Antolingo bizilagunentzako zabaltzea proposatu dugu, 75 urteetik gorakoentzat edo 130ko desgaitasuna edo gehiago daukaten pertsona horientzat. Etxebizitza politikaren barruan, alokairu sustatzeko neurriak proposatzen jarraitzen dugu, etxebizitza eskubideari lotutako legeari jarraituz, justifikaturik gabe eta modu iraunkorrean hutsik dauden etxebizitza horiei. Errekargua edo kanona ezartzeko gure proposamenak lotura zuzena dauka progresibidadearekin. Zen eta helburua da espekulazioa saihestea eta alokairua sustatzea gure herrian. Eta neurri horiek bat datoz etxebizitzak aitortuta daukan funtzio sozial horrekin. Bigarren premisari jarraituz, hau da, zerbitzu publikoak indartzeko eta hobetzearen beharra, batez ere gaur egun enpresa pribatuen kudeaketa, zerbitzuen kudeaketa enpresa pribatuen esku dagoen kasuetan, zerbitzu publikoen kudeaketa zuzenak, zerbitzua eta herritarren behar orokorreiek lerrokatzea suposatzen du, hilerriko zerbitzuaren kudeaketa publikoa mantentzen jarraitzea da proposatu duguna, beharrezko segurtasun baldintzak eta prozedura guztiak jarraituz. Udal gobernuak hilerriko zerbitzuaren kudeaketa kanpoko enpresa bati usteak zerbitzu honen kontrola galtzea suposatuko du, bai kalitatean aldetik eta baita prezio aldetikan ere. Eta era berean, udal langileek orain arte betetako funtzio hori murrizteak ere epe luzera langile hauen baldintzetan ere eragin dezake. Hirugarren ideia. Zergak eta tasek zergaren oinarria islatu behar dute, ez zeharkako aldagaiak. Adibidez, espazio publikoaren okupazioan erabilitako metro karratuen edo azalera izan behar da, kontuan hartu behar dela zergapetzen dena, eta ez beste aldagai bat, beste edo zer gauza. Terrazetako espazio publikoa, erabiltzen den espazio publiko horren azalera arabera kalkulatu beharko litzateke, eta hori da eskatzen duguna. Metro karratuan arabera kalkulua egiten jarraitzea. Terraza dagoen tokia eta noski establizimendu hori itxita dagoenean, elementuak gordetzen dituen ere, edo ez, bai edo ez, hori kontuan hartuta. Metro karratuen araberako kalkuluak objektiboki esaten digu, neurtzen digu, espazio publikoaren benetako okupazioa zein dan, eta balio digu ere bai mota ezberdinetako jarduretarako irizpide komun bat izatea. Elementuen araberako kalkuluak ez du garbi mugatzen erabiltzen den espazio hori eta kalkulu horrek ere gaine ez du kontuan hartzen zergapetu behar den espazioaren okupazioa. Beraz, bukatzeko, tasak igotzea noski legitimoa da, batez ere, kontuan baldin badaukagu adibidez, trakzio mekaniko duen zerga, izaera progresiboagoa daukan zerga dela, baina bestela tasenetan orokorrean tasa finko bat da aplikatzen dena, beraz, neurri zuzentzaileak ezarri behar dira, zeren eta herritar guztiak, familia guztiak ez daude egoera berdinean, eta pobreak eta aberatzek ezin dituzte ez daukazen tasak eta zergak ordaintzeko aukera berdina. Bi, zerbitzuen kudeaketa zuzenak, zerbitzu horren kontrola eta kalitatea bermatzen digu, edo aukera ematen digu hori bermatzeko, eta hiru, tasei kalkulurako erabiltzen den sistemak izan behar du argia eta ahalik eta objektiboena, eta zergaren xedea ere islatu behar du, eta gure ustez metro karratuen araberako kalkulu horrek hori bermatzen du, baimentzen du. Bale, Andrea, hain zure txanda. Urtero bezala, ordenantza fiskalen proposamena aurkeztera gatoz, erantzukizunez egindako lanketa bada udal teknikariekin batera, kalitatezko zerbitzuak ematen jarraitu nahi baldin badugu, beharrezkoa da sarrerak igotzea, gastuak etengabe igotzen direlako. Udalak eta herritarrek egin behar dugu ahalegin ekonomiko bat. Gure proposamenean urtero bezala abuztuko KPI-aren igotzea da orokorrean, 2,8%. Azpimarratu nahi dugu,
urteetan zehar Elgoibarko udalak igoera progresiboa aplikatzen joan dela. Eta horren adibide bat da patronatua. Aurretik badakizue hasieran patronatuak 60% finantzatzen zuela. Baina lizitazioak eta instalazioen hobekuntzak direla eta gastuak igotzen joan dira eta udalak bereganatzen joan da igoera hori. Eta orain udala da 60% ordaintzen duena. Poliki hasierako portzentaira nahi dugu ailegatu. Eta uste dugu erabiltzaileak direla ordaindu behar dutenak erabiltzen dituzten zerbitzuak eta instalazioen mantenua. Beraiei dagokielako. Bestela joaten ez diren herritarrak ordaintzen dute. Horregatik, 8,5% igoera sartzea erabaki dugu aurten. Ekitatean oinarritzen gera, gure printzipioetako bat delako gure politika egiterakoan. Gaur aurkeztu dugun proposamenean terminoen aldaketa batzu jasotzen dira. Hobetu ulertu daitezen ordenantzak eta zerbitzu batzuen tasak ere bai eguneratu egin dira. Adibidez, panteoien tasak, eraikinak lehendabizikoz erabiltzeko baimenaren tasa, eguneko arreta zerbitzuaren kostua. Aldiz, eguneko zentroko tasak mantendu egingo dira. Hirigintza sailetik terrazen erabilera dagozkion tasak ere aldatzea proposatzen da. Horretarako, legealdi honetan sartu garenetik lanketa izugarri bat egin dugu tabernariekin. Gure proposamena aurkeztu diegu eta beraien iradokizunak jaso. Gero, bakoitzari eskaini zaie beraien egoera erregulatzea. Hau da, pandemia aurretik zeukaten metroak mantendu, gutxitu edo gehitu nahi bazuten hori zela momentua, esan genien. Proposamena jaso ditugu eta teknikariak aztertzen ari dira. Eta betieri kontutan hartuko da nun dagoen kokatuta terraza eta herritarrei zer nolako eragina egiten dien. Orain arte tabernak erabiltzen zuten zoru publikoaren metro karratuko kobratzen zitzaien. Orain aldiz, terrazetan jartzen dituzten elementuen arabera kobratuko zaizkie. Bi zona bereiztu ditugu, erdigunea eta auzoak. Azken hauek gutxiago ordainduko dute, 15% gutxiago. Hau ez da guk asmatutako politika bat, herri askotan erabiltzen da, bai gu gobernatzen ditugun herrietan, bai Bilduk gobernatzen dituen herrietan. Ez du diru bilketa gehiago suposatuko, tabernariek antzerako ordainduko dute. Gure nahia da Elgoibarko herria ahal den txukunena egotea, eta hori lortzeko hobari batzuk ere bai ipini ditugu tabernarientzat. Hau da, beraien elementuak taberna itxita dagoenean jasotzen badituzte eta kaletik kentzen badituzte, murrizketa bat izango dute, eta ordaindu behar luketen erdia ordaindu gal izango dute. Honekin nahi duguna da gure herriko kale, espaloi eta plazak garbiak egotea. Herritar askoren kexak jaso ditugu azken aldi hontan elementu gehiegi daudelako kalean. Eta zikina ikusten direla gure kale eta plazak, hainbeste mai eta beste motatako elementuekin. Eta hauek ez direlako jasotzen, ezin da lurra ere oso ondo garbitu. Zaborrentasen kasuan 5% igoera aplikatuko da, eta badakizue mankomunitateak guri kobratzen diguna zuzenean herritarrek ordaindu behar dugula. 7/2022ko legeak diolako udalarentzat tasa hau ezin dela defizitarioa izan. Aurkezten ditugun aldaketa hauek gaur onartzean ordenantza fiskal berriak 2026ko urtarrilean indarrean sartuko lirateke. Eta bigarrengo txandan zuen proposamenei erantzuna emango diet. Eskerrik asko. Bigarren txandare hasiko dio Mariano zerbait. Hala gaitzi da zure gaita. Bai, Elgoibarko familien 20%, 13.478 euro baino errenta bajoagoa dakate. Beraz, herrian pobrezia poltza bat daukagu, edo pobrezia arriskuan dagoen jende bat daukagu. Tasak eta zergak ordaindu behar dira nosi kalitatezko zerbitzuak izateko, beraz, kostuaren igoeraen arabera, tasak eta zergak igotzea, hori testuinguru normalean kokatzen da. Tasak eta zergak izan behar duten funtzio birbanatzailea gure ordenantza fiskaletan ez da geri, nahiko mugatua dela uste dugu, herritar guztiak ez daude egoera sozioekonomiko berberean, beraz, tasa finkoetaz ari garanean, familian araberako hobariak uste dugu ez direla nahikoak.
kirol instalakuntzetako obariak esartzeko orduan, gizarte laguntza jasotzen dituzten erabiltzaileak eta familia monoparentalak horietaz gain, zerbitzu honen muga bat suposatzen dien sektore gehiago ere badaude, eta adibidez Gazteriako sailean, lehen komentatu duen bezala, langabetoi 30%ko obari eskaintzea proposatzen duzuen bezala, zergatik ez kirol instalakuntzen kasuan, ez? Hilarriaren kudeaketa pribatizatzeko erabakia, guretzako kezkagarria da, are gehiago batzordea osatzen duten EAJko zinegotziak honi buruz galdetzerakoan isilik gelditzen direnean. Horrelako zerbitzu bat kanpora ateratzea arrazoi objektiboatik erantzun beharko liekete. Adibidez, izan daiteke efizientzia espezializazioa edo barnetikan kudeatzeko ezintasuna. Baina ez dago inongo txostenik eta ez dago inongo azalpenik erabaki honi erantzuteko. Gainera, jadanik enpresa pribatu bat ari da zerbitzua ematen hilerrian, ekainetik, aldaketa hau pleno honetan onartu horretik eta inongo esleipenik egin gabe. Kontuan hartuta, azken boladan, enpresa pribatuen esku dauden kudeaketak eragin dizkiguten arazoak, zerbitzu energetikoen kasuan, esleipenean kanpo gelditu ziren hainbat gune adibidez, kiroldegiko eta herri antzokiko langileen grebak adibidez, zerbitzuen kudeaketaren privatizazioak eragin dizkigun ondorioak ondo ezagutzen ditugu. Etxebizitza politikan, aipatu zenuten batzordean, ez duzuela herritarrak zigortu nahi, aldiz, kontraesan badago, zeren eta etxebizitza hutsak espekulaziora bideratzen dituzten hoiek edo espekulatzeko erabiltzen dituzten hoiek dira hain zuzen beharrean dauden beste herritarrak zigortzen dituztenak. Gobernu honek, EAJ eta PSEek honi aurre egiteko legeak badauzka, baina ez ditu martxan jarri nahi. Gure proposamenak merkatu libreak eragiten dituen gehiegikeriak zuzentzea bilatzen du bakarrikan. Eta guk proposatutako neurriak funtzionatzen duten edo ez, noski funtzionatzen dutela, adibidez Gasteizen funtzionatu dute eta hainbat etxe bizitza lortu dute aktibatzea edo merkatura ateratzea. Azpeitien kasuan, kanona esarri da duela gutxi esarri dute kanona, eta egiara honendik datu zehatzikan ez daukagula honen aplikazioaren inguruan, baina aurrelanketa itzela egin du udal horrek eta justifikatu gabeko etxe hutzak danak identifikatu ditu, jabe bakoitzari gutu bat bialdu die, zuzenean bakoitzarekin hitz egin dute eta egoera eta aukera desberdinak eskaini dizkiete irtenbide bilatzeko. Gu ez gabiltza inor zigortu nahian proposamen honekin, baizik eta jakineko genuke adibidez, orain momentu honetan Elgoibarren zenbat etxe utz dauden justifikaturik gabe. Hortik hasi beharko ginateke eta aitzakiak beste alde batetara utzi beharko genituzke. Gizarteak eta beharrak aldatzen diren heinean, legeak ere aldatzen joan behar dira eta behar horietara egokitzen joan behar dira. Eta egon daiteke kasu batzut, momentu batzutan, adibidez, gai batean kompetentziarik ez izatea, baina horrek ez da aitzakia horren alde burrukatzeko, jakinda horrek gure herrirako onura bat suposatu dezakeela. Hondakinen gaian, konpromesu bat hartu zuen udal honek 2016an eta orain, badirudi uko egiten diozuela konpromesu horri, ezin zaio mankomunitateari edo herritarrei egotzi hondakinetan daukagun arazo guztien erantzunkizuna. Mankomunitateko teknikariak udalera etorri ziren duela gutxi, eskualdeko herri guztietan egindako bilera erronda bat antolatu zuten, eta guk bertan egotea eskatu genuen arren ezetz esan zitzaigun. Eskualdeko beste herri guztietan, udaleko ordezkari guztiek parte hartu zuten bilera haietan, guk aldiz ez, Elgoibarren aldiz ez. Mankomunitateko presidentea gure hirigintzako arduraduna izan arren, ez genuen aukerarikan bilera hartan egoteko. Arazo handia daukagu hondakinekin, eskualdeko batazbesteko mailan azpitikan gaude biziklapenari dagokionez, arazo honek guztiok interpelatzen gaitu, baina kaleetan zaikako zaborrontziak ez egotea edo kaleaz pixez edo txakurkakaz beteta egotea hori dana ez da mankomunitateen ardura bakarrik. Herribusak ez baldin badu bermatzen guztiz irisgarritasuna, jarri behar dira, badakik gondikan herribusa erabili ezin duten pertsonak badaudela,
Orduan, egoera horren aurrean jarri behar ditugu edo neurri arringarriak edo hori zuzentzeko beste alternatiba batzuk. Ordezko zerbitzu bezala izan daiteke auzo taxi zerbitzua, badakigu zerbitzu hori landa auzoetako erabiltzaileentzat ezarrita dagoen zerbitzu badela, baina horrek ez du esan nahi beharrean dauden beste pertsona batzuei zabaldu ezin daitekenik zerbitzu hori. Kasu honetan, gutxienez herrigusak irisgarritasun baldintza guztiak bete arte. Aurreko legealdi hasieratik herribusa garatzen zaudetela eta mug sistema inplantatuko duzuela entzuten gabiltza, baina hilabetek aurrera doaz, urteak aurrera doaz eta berdin jarraitzen dugu. Adinaren mugaren arabera jarritako tarifak, hau da, €1 edo 0,50 tarifak, errentan baldintza edo erretan maila ez du kontuan hartzen, beraz, justuago edo zuzenago iruditzen zaigu momentuz tarifa hori berdintzea 50 zentimotan eta gero mugi sistemak ezartzen dituen beste hobariak ere aplikatzea erabiltzaileei. Terrazen tasan, lurzoruaren okupazioari dagokienez ez daukagu irizpide amankomu bat okupazio desberdinentzat. Tasa honetan aldaketa justifikatzeko zuk esan duzuna, tabernarekin adostutako zerbait dela planteatzen duzue, terrazen kudeaketan akats nabarmenak daude eta erantzukizuna edo aldaketan erantzukizuna ezin zaie tabernariei egotzi, zuek zarete gai honetan kudeatzaileak. Pandemia garaian onartutako dekretuan, lizentziarik gabe, terrazetako mahai kopurua handitzea baimendu zen. Baina dekretu hori ez da bukatu, ez da amaitu, ez zaio bukaera eman dekretu horri. Beraz, ordutikan ona, terraza eta mahai guzti horiek, 5 urte hauetan, 4 urte guzti hauetan, ez zaie tasarik kobratu. Zaie tasarik kobratu. Beraz, diru publikoaz ari gara, nor asumitu behar du kudeaketa akats horren erantzunkizuna, egoera honek gainera jarduera desberdin arteko bizikidetza arazoak eragin ditu, eta orain korapilo guzti hori askatu beharrean, eta beretako soluzioak bilatu beharrean, orain elementukako kalkulu aldaketa bat ekarri diguzue. Espazio publikoa ez dute tabernek soilik okupatzen, berez beste jarduera batzuk ere badaude, eta espazio publikoaren okupaziorako ordenantza orokor bat landu beharko genuke, ez terrazentzako bakarrik. Eta bukatzeko, oinarrizko zerbitzu publiko baten kudeaketa pribatizatu nahi duzue, gainera ja martxan hasita dago, inolako azalpenik eman gabe, tasetan progresibitatearen sakontzeari uko egin diozue, hondakinen tasan, kirol instalakuntzetan, edo herribusean, etxe bizitzan, eta terrazen tasen kalkulua elementuka egitaren proposamenak zuen kudeaketa utxuneak nolabait tapatzera bideratuta dago. Guk ordenantza hauei ezetz bozkatuko diegu. Andrea. Nik zuen proposamenei erantzungo diet, baina hasieran esango dizuet etxe bizitzak utzik dauden etxe bizitzen diagnostikoa egin dagoela Elgoibarren, eta neurriak ere aplikatzen joan direla etxeak merkaturatzeko alokabide laguntzarekin. Eta proiektu berriak ere bai garatzen ari gera etxe bizitza departamentuarekin. Eta zuen proposamenea bueltatzen, genero ikuspegia, hau urtero eskatzen dozuen zerbait eta erantzuna berdina da. Guk uste dugu gaitasun ekonomikoaren arabera egin behar dugula gastu publikoei aurrera, eta zuek eskatzen dozuena datu sexuen arabera bereizteko gaitasuna sistemak eduki behar du, eta gure sistemak oraindik ez dauka aukera horregatikan ezin dugu aplikatu. Hondakinen hobari taulari buruz, mankomunitateko politika eta legeak ere horrela jasotzen du, gutxien birziklatzen duena gehiago ordaindu behar duela, eta hori guk ere defendatzen dugu. Gure proposamenean ez daude hobaririk. 7/2022ko legeak dio zerbitzu hau ezin dela defizitarioa izan udalarentzat. Zaborra sortzen duenak ordaindu egin behar duelako. Hala ere, 2 salbuespen proposatu ditugu, bat kontenedoreak matxuratuta daudenean denbora baten, hilabete bat baino gehiago, ero etxeak utzik daudenean. Hondakinen maila. Guk usten dugu mankomunitatea bera dela hondakinen maila.
Bertan, udal eta alderdi politiko guztia gaude ordezkatuta, eta usten dugu bertan zuen ordezkari politikoen bitartez, dauzkazuten iradokizun guztiak trasladatu dezakezuela, guk egiten dugun bezala. Eta bertan adosten dena, ez Elgoibarren bakarrik, mankomunitateko herri guztietan aplikatu behar da, eta guk usten dugu horrela jarraitu behar dugula. Guretzat hori da hondakinen maila. Kirol patronatuko hobariak, zuek esaten dozue, eman dituzue hobari batzuk eta taula batzuk aurkeztu duzue. Guk defendatzen ditugu gaur egun ditugunak. 170% deskontua daukate gizarte izerako dirulaguntzaren bat jasotzen dutena, gazterian 130% da. Eta 130% deskontua guraso bakarreko familiak. Hobariak guk usten baditugula eta behar dituztenentzat aplikatzen direla. Etxe bizitza politika. Kanona esartzea urteroko eskaria da eta badakizue momentuz ez gaudela honen alde. Ez dago demostratuta kanona jarri dituzten herrietan politika honi esker etxe bizitza gehiago atera direla alkilerrera. Ez daude daturikan. Ez Gasteizen eta ez Azpeitxin. Terrazen ordenantza. Ez dozue gustokoa planteatu dugun aldaketea. Guk uste dugu proposamen honekin hobeto erantzuten diola taberna bakoitzak egiten duen erabilerari. Sistema hau, ez da, lehen esan dudan bezala, guk asmatutakoa, herri askotan aplikatzen da. Zuek gobernatzen dituzuen herrietan ere bai. Guk proposatzen duguna da, tabernariek dana gauzak elementua jasotzen dituztenean, orduan hobari bat eukiko dutela, 150%. Eta herria bi zatitan banatu dugu, herrialdea eta auzoak. Terraza ordenantza aldaketaren helburua da herriko espazioen erabilera hobeago bat egitea eta auzoko aktibitatea sustatzea, eta horrela herri bizi eta txukunago bat eukitzea. Udalbusa eta auzotaxiari buruz, udalbusaren prezioaren jaitsiera. Zuek proposatzen dozue 50 zentimora jaistea. Ez dakigu zergatikan, zertan oinarrituta dagoen. Usten dugu titularrutza dagoela eta ez dakala arrazoirikan. Guk gaurko tarifa aproposa dela uste dugu zerbitzua mantentzeko. Eta gogoratzen dizuegu ere bai jubilatuak 50 zentimo ordaintzen dutela da. Zerbitzu honen hobekuntza eta mugiren implantazioa aztertuta dago eta martxan jartzeko helburua daukagu. Orain momentuan, zerbitzuaren finantzaketa beste erakunde batzuekin lortzea da nahi duguna eta hortan gabiltza. Eta auzotaxiaren zerbitzua, baserri auzoak herrira gerturatzeko ipini zen martxan. Bertako bizilagunak herrira jaisteko errestasunak izan dezaten. Herriko auzoak, Sigma, Altzola edo San Antolin esaterako, badute garraio publiko beraien auzoetatik herriko erdigunera hurbiltzeko, lurralde busen bitartez. Eta kasu hauetan, udalaren laguntza ekonomikoa ere bai badute. Hierriko zerbitzuari buruz. Zerbitzu hau publikoa jarraitzen izango da, naiz eta beste enpresa batek ematea. Imaginatzen duzuen bezala, zerbitzu honek berezitasun batzu ditu. Momentu puntualetan ematen da, ezin da aurre ikusi, eta edozein garaitan eman behar da, oporraldietan ere bai. Eta askotan, udal langileen lan orduetatikan kanpo. Honek, udal langileen antolaketari dagokionez zailtasunak sortzen ditu. Eta zerbitzua elgoibartarrentzat era egokienean emateko, kontratu txiki baten bidez, enpresa espezialitatu bat eskatuko zaio egitea. Zerbitzua udalarena izaten jarraituko du eta udalak kontrola egingo du enpresa honen funtzionamenduna. Zuek esan dozue, zerbitzu publikoak indartzeko eta hobetzeko beharra ikusten duzuela, batez ere enpresa pribatuak ematen ari diren zerbitzuetan. Esaten dizuet, zerbitzua publikoa izaten jarraituko du eta udalak kontrolatu ditu. Gure nahia da zerbitzu publikoak hobekien eskaintzea eta horretarako ari gara lan, eta horretarako tasen igoera. Eta hauek herritarren artean banatzen ditugu, zerbitzuak nork erabiltzen dituen kontutan hartuta.
ordenatzen eta jasotzen den obariekin gure nahia da gutxien duena gutxien ordaintzea. Udal gobernu honek politika fiskal moderatu, arduratsu eta sozialki konprometitu baten aldeko apostua egiten du. Ematen diren zerbitzu publikoen kalitateari eutsi ahal izateko. Gure nahia da justizia soziala indartzea, zerga sistema justu eta progresibo baten bidez, etorkizuneko erronkei aurre egin ahal izateko. Eta beti inork atzean utzi gabe. Boskatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko botoak, kontra, 9 alde eta 7 kontra. Hirugarren puntua, 2026 urterako auzo taxien tarifak onartzea. Antolakuntzako batzordeen irizpideak honako akordioak hartzea proposatzen dizkio osoko bilkurari. Lehenengoa, 2026ko urterako elgoibarko herri barruko garraiorako auzo taxien tarifak onartzea, laukietan saltzen diren tarifa horiekin. Suposatzen dituenak 3% igoera. Bigarrena, DBG-san bidez, Espediente Eusko Jaurlaritzako merkataritza ordezkaritzara bidaltzea aipatutako tarifak errebisatzeko espedientearen izapidatzen den hasteko. Hirugarrena, taxilarien Gipuzkoako elkarteari eta elgoibarko autotasien lizentzia duten jabei erabaki honen berri ematea. Norbaitek zerbait ditu nahi du? Zuan proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Laugarrena, 2025 ekitaldian udalaren aurrekontuak kreditu gehigarrien bidez aldatzeko 4,25 zenbakia duen espedientea onartzea. Antolakuntzako batzorde informatzaileko proposamena honako hau da. Lehenengoa onartzea udal honen aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea, kreditu gehigarrien modalitatekoa, proposamenean ageri den partidakako xehetasunarekin. Guztizko kopurua 153.310 eurokoa da eta diruzaintz gerakinekin finantzatzen dena. Bigarren akordioa, jendaurrean ikusgai jartzea 15 egunez erreklamazioen ondorietarako. Erreklamazioak aurkezten ez bada, erabaki hau behin betikotza joko da. Espediente honek aurrekontua onartzeko ezarritako gainerako tramiteak jarraitu beharko ditu. Norbaitek zerbait ditu nahi du? Orduan proposamenaren aldeko botoak. Hau batez. Bosgarrena daukagu 2025ko ekitaldian udalaren aurrekontua konpromiso kreditu bidez aldatzeko 6,25 zenbaki duen espedientea onartzea. Antolakuntzako batzordearen proposamenak nolakoa da. Lehenengo erabakia, hasierako onarpena ematea, kredituak aldatzeko 6,25 espedientari konpromiso kreditu bidezko kreditu aldaketari, laukian azaltzen diren konpromiso kredituen proposamenaren arabera. Eta bigarrena, espediente hau jendaurrean jartzea, ediktuen odolean eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean jarritako iragarkien bidez, 15 eguneko epean. Epe horretan interesdunek espedientea aztertu eta reklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Osoko bilkuran. Espedientea behin betiko onartutzat joko da, epe horretan reklamazioak aurkeztu ez bada. Bestela osoko bilkurak hilabeteko epea izango du reklamazioak ebazteko. Zerbait. Mariana Zuker, zaitzi behar. Eraikin honi buruz, udalean dauan txostenen arabera, gune honetarako 3 aukera edo 3 alternatiba proposatzen dira edo planteatzen dira. Bat, egungo eraikina birgaitzea bere erabilera aldatzeko, 2, sotua birgaitzea eta orube hori erabilera publikorako erabiltzea, eta 3. eraikina eraitsi eta sotoko solairua berreraikitzea. Azken batzordean proposatu genuen bezala, konpromiso kreditu honi gehitzea eskatu dugu herritarren partaidetza prozesu batarako gastu partida bat. Herritarrek partaidetza prozesu horren bitartez, prozesu guzti honetan partaidetza zuzena izan dezaten. Eta bigarrena, udaleko txostenean planteatzen diren 3 aukera
izanik, 3 aukera bideragarriak izanik, lehiaketan parte hartze dutenek aukera bakoitzeko proiektu bat aurkezteko baldintza ezartzea. Hori da eskatu genuena batzordean. Eta espero dugu proposamen konpromiso kreditu honetan jasota gelditzea. Boskatuko dugu, edo Andrea zeuzena dizu gehitu. Bueno, bakarrik esan, hirigintza txostenean ez du esaten 3 aukera hauek bideragarriak direnak. 3 aukerak planteatu ziren. Bideragarriak, bueno, zuk esan duzu bideragarria diala, baina hori ez du esaten. Boskatu ingo dugu, eta... Bigarren txanda bat... Bai, errazio gabe, baina... Guk udalean ikusi du txosten hori, irakurri du txosten hori. Txosten horretan aipatzen dira bideragarriak diren 3 alternatiba, eta justo dira nik aipatu ditudan 3 alternatiba. Beraz, horrelako proiektuak erabakitzegerako orduan teknikoki eta gardentasunez justifikatu behar dira, eta ezin da baztertu aukera bat irizpide politikoengatikan bakarrikan. Kontuan hartu behar da horrelako espazio baten, horrelako eraikin batek herrian sortu dezaken, herritarrentzat izan dezaken, suposatu dezaken galera, eta epe luzera eraikin horren edo orube horretan egin nahi den, zuen kasuan uste aparkaleku bat egitea nahiko dezula, horrek eraikin hori eraistea ingurumen aldetikan, kostu handiena, naiz eta kostu handien esango dute ingurumen aldetik, hau da, zuek nahi duzuten proiektu hori eraistea eta hor aparkaleko bat egitea ingurumen aldetikan, kostu aldetikan merkena izango dutzake, baina ingurumen aldetikan garestiena, azkenean. Eta horregatik beharrezkoa da, beharrezko ikusten dugu konsulta edo partegitza prozesu horretan onartzen baldin bada behintzat, tartean eraikinaren erabilera hori ere parte hartzea edo aukera hori ere hor barneratzea, herritarrek izan zaten aukera, baloratzeko aukera guztiak, modu berdinean. Bai, komentatzeko 3 aukera planteatzen dira, bideragarri diala esateko hainbat gai aztertu beharko litzateke, eta bideragarri izateko teknikoki, ekonomikoki eta legalki bideragarri izan beharko litzateke. Kontuan eduki, plan general baten oinarritzen gerala nun esaten duen, solairutik gora, eraikin hori ordenazioz kanpo daudala. Gogoratu ere, parte hartze prozesu handi bat eukizu alda, apoa onartzerakoan. Zuen taldiak inolako eragozpenik ezion ipini aktuazio planteatzen zen, aktuazio horri. Beraz, legalki bideragarri dela esatia, uste dut ez dela zuzena. Bestale, oin esan dozu ingurumen aldetik merkiena izango litzatekela. Hori ere, zure iritzia izango litzateke, ze hori txostenean ere ez du esaten. Horren bai, boskatuko dugu. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez, 6. 2025 ekitaldian udalaren aurrekontua transferentzia bidez aldatzeko 7/25 zenbakia duen espedientea onartzea. Antolakuntzako batzordeko informatzaileen proposamena honakoa da. Lehenengoa onartzea udalunen aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea kreditu transferentzien modalitatekoa proposamenean ageri den partidakako xehetesenorekin. Kopuruak bajan ematen dien partidak 77.517 eta alta kopuru berdinean aurra gertzen dira laukian. Bigarren akordioa jendaurrean ikusgai jartzea 15 egunez reklamazioen ondorietarako. Reklamaziorik aurkezten ez bada, erabaki hau behin betikotzat joko da. Espediente honek aurrekontu onartzeko ezarritako gainerako tramiteak jarraitu beharko ditu. Zerbait egitzeko da, kasue. Aitzi behar. Gizarte larrialdi zerbitzuetako eskaerak igo dira, 85.000 eurotan igotzea partida hau esan nahi du zaurgarritasun egoeran dauden herritarren beharrak geroz eta handiagoak direla. Larrialdi zerbitzuen partida urtez urte handitzen doa, eta emergentziazko laguntza hauek handitzea azkenean gure herriaren argazki bat ematen digute, badirudi gure pobrezia poltza handitzen doala,
eta asko dutenen eta gutxi dutenen arteko arrakala hori ere handituz doala. Lehen ordenantzetan progresibidaden inguruan sakondu beharra aipatu dugu, ez? Nolabait, obarien bitartez gutxien daukaten horiek berein egoera arintzeko aukera bezala. Kasu honetan, larrialdi partida horri kargatzen zaio, 85.000 euro kargatzen dira, baina gizarte arloko beste partida batzuk era berean ustutzen dira, eta horrek ere, kezka egiten dugu, ez? Azkenean, gizarte arloko epe ertain eta epe luzera beharrezko planifikazioa, plangintza, edo ikuspegi preventiboa, edo kudeaketa baldintzatu dezakela pentsatzen dugulako. Dena den alde bozkatuko dugu. Bozkatuko dugu. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Zazpigarrena, 2025ko ekitaldean kirol patronatuko aurrekontua kreditu egarren bidez aldatzeko 1,25 zenbakidun espedientaren berri ematea. Hau da, kirol patronatuaren lehendakariak hartutako erabaki bat, berri ematen zaiola osoko bilkurari, eta ebazpenak honela zion. Patronatuko aurrekontuari dagokionean horri buruz egindako proposamenean jartzen diren kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko espediente onartu, zehazpena honako hau delarik. Hora gertzen da laukian, gastuek eta kreditu aldaketa egiteko proposamena, aldaketak 56.008 eurokoa dira, eta proposatzen da finantzaketa diruzaintzako gerakinetik egitea. Eta ekintza hau irmoa da. Norbaitek zerbait egituko du? Bozkatuko dugu. Berri emateko da. Vale. Zortzigarrena, Elgoibarko udal kirol patronatuaren erakunde autonomoa desegiteko, haren estatutuak aldatzeko, eta Elgoibarko udalean sartzeko akordioa. Antolakuntzako batzordearen proposamena honako dio. Lehenengoa, Elgoibarko udal kirol patronatua izeneko toki erakunde autonomaren desegitea onartzea. Bai eta haren estatutu arautzaileak indargabetzea ere, 2025ko abenduaren 31tik aurrerako ondorioekin. Bigarrena, 2026ko urtarrilaren batetik aurrera, patronaturen bidez eskaintzen diren kirol zerbitzu eta jarduera guztiak udalak hartuko ditu bere gain, tokiko erakunde horrek zuzenean kudeatzeko modalitatean. Eta ez du inolako organismori jarriko. Zerbitzu eta jarduera horiek udaleko kirol sailari atxikiko zaizkio. Eta udaleko arlo gisa eratuko dira, gaur egungo herritarren arloaren barruan. Hirugarrena, udal hau, Elgoibarko udal kirol patronatuaren ordezkoa izango da 2026ko urtarrilaren batean, izaera unibertsalarekin, eta subrogatu egingo ditu erakunde autonomoa desegin ondoren geratzen diren eskubide eta bete behar guztiak, eta bere gain hartuko ditu desegitean erakunde autonomoak indarrean zituen administrazio kontratu hitzarmen eta bestelakoetatik eratorritako eskubide eta bete behar guztiak. Laugarrena, erakunde autonomoaren aurrekontua 2025ko abenduaren 31an itxi eta likidatzea eta iraungitako erakundearen jarduera osorekin jarraitzea. Likidazioen ondorengo egunetik aurrera sarrera eta gastuen kontabilitate egospenarekin udalaren 2026ko aurrekontuaren kargura. Aurrekoaren ondorioz, Elgoibarko udalaren aurrekontuan sartuko dira erakunde autonomoak bere izenean eskuratutako eskubideak eta bete beharrak. Erakunde autonomoa desegitean, kobratzeko eta ordaintzeko egon daitezkenak diruzaintzeko gerakinaren arabera. 2025ko abenduaren 31an kobratzeko dauden eskubideak eta ordaintzeko dauden obligazioak udalaren aurrekontuan sartuko dira. 2025ko abenduaren 31ko daterekin, 2025 urteri dagokion kontu orokorra eratzea, desegindako erakunde autonomen ondasun, eskubide eta ondare baliabide guztian udalaren ondarera itzulita eta sartuta. Bosgarrena, Elgoibarko udal kirol patronatuaren izenean dauden banku kontuak itxi eta ezeztatzea. Eta kontu horietan dauden saldoak Elgoibarko udalaren titulartasuneko kontu deportiboetara aldatzea. Seigarrena, Elgoibarko udalaren oinordetza onartzea, titulartasun izaerarekin eta 2026ko urtarrilaren batean Elgoibarko udalaren ondarera itzultzea Elgoibarko udal kirol patronatuari atxikitutako udal ondasun guztiak, bere helburua betetzeko eta zibeltzua behar bezala eramateko. Bai eta edozein titulu
legitimoren bidez eskuratu dituen guztiak eta desegitean izan ditzakeen baliabideak, bitartekoak eta eskubideak ere. Zazpigarrena, 2026 urtarrilean batean, erakunde autonomoa desegitean patronatuari atxikita zeuden langile guztiak udal plantilla organikoan eta Elgoibarko udaleko lanpostuen zerrendan sartuko dira eta langileen lanbide kategoria, ordainsari mailak, antzinatasuna eta gainerako lan baldintzak aitortuko zaizkie. Erakunde autonomo hau desegiten den egunean, Elgoibarko udal kirol patronatuaren lan egiten duten eta udal honetako kirol arloari atxikita dauden langileak udal plantillan integratzea, beti ere dagozkien lan harreman eta funtzio harremanetan aitortutako modalitatea errespetatuz, eta Elgoibarko udalak aipatutako patronatuak langile horiei dagozkienez dituen lan eskubide eta bete beharren eta gizarte segurantzan subrogazio osoa eginez, desegite akordio honek ez du inola ere langile horiek aldatzea ekarriko. 8. Alkatetzari almena ematea, zuzeneko kudeaketan eta entitaterik gabe bere gain hartzen den zerbitzuari atxikitutako giza baliabide materiala transferitzeko beharrezkoak diren eragik eta material guztiak koordinatzeko Zerga Administrazio Estatu Agentzian, Gizarte Segurantzako Instituto Nazionalean, Gipuzkoako Foru Ogasunean, eta egoki diren beste edozein erakundeetan beharrezko kudeaketak egiteko. 9. Alkatetzari ahalmena ematea, erabaki hau formalizatzeko beharrezkoak diren agiriak, harrera aktak eta gainerakoak sinatzeko, bai eta erabaki hau behar bezala betetzeko behar diren ebazpenak hartzeko ere. 10. Erabakia Eusko Jaurlaritzako Gobernantza Administrazio Digital eta Autogobernu Saileko Torki erakundeen erregistroari jakinaziko zaio. Eta 11. Erabaki hau jende aurrean jartzea, interesdunei entzunaldia ematea, 30 egun balioduneko epean, iragarki bat baliatuz, argitaratuz, Elgoibarko udaletxeko iragarki taulan, egoitza elektronikoan bai eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean ere, egoki iritzetako alegazioak, erreklamazioak eta irudukizunak aurkeztu alizateko. Jende aurrean jartzeko epe horretan erreklamaziorik edo iradukizunik egiten ez bada, erabaki hau behin betiko onartua geratuko da beste bat hartu beharri gabe. Norbait zerbait egitu nahi du, Aitziber. Lehenengo gauza bat esan, lehenengo gaian esan duzu zerbitzu publikoa izaten jarretuko duela hilerriko zerbitzua, gauza bada zerbitzuaren titularidadea, publikoa izango da, baina kudeaketa pribatua, eta hor dago aldea. Eta horrek azkenean trampa bat ere suposatu dezake kasu batzutan. Batetikan, kasu honetan, kirol patronatua desegin nahi da, eta era berean beste zerbitzu publiko batzuen kudeaketa enpresa pribatuetara bideratzen da. Duela gutxi, kirol patronatuko tasen igoeran arrazoia, erakunde hau ente autonoma izateko helburua zuela, eta hori behintzat esan zitzaiguna, eta bapatean kontrol publikoa eta eraginkortasuna dira justo kontrako norabidea justifikatzeko erantzuna edo argudioa. EH Bildu erabaki honen alde dago, baina kasu honetarako balio duenak beste batzuetarako ere balio dut. Ondo legoke erabaki honi jarraituz beste hildo honi jarraituz beste kasuetan ere bai erabaki berdina hartzea eta enpresa pribatuen eta fundazioen esku dauden beste zerbitzuen kudeaketa ere berreskuratzea, zerbitzuaren kontrola eta eraginkortasunea lortzeko. Eta bukatzeko esan, kirola daukan garrantzia kontuan hartuta, nahiko genukela batzorde informatzaile utz bat ez bihurtzea aldaketa hau egiten denean, horixe bakarrik. Andrea, zer begituko dugu? Nik bi gauza gehitu alde batetik publikoa zan eta publikoa izaten jarraituko du, hori da desberdintasuna beste adibideekin, ez da publikotasunaren inguruko eztabaida bat, baizik eta nola gestionatzen den, eta hori da udal gehienek egiten dutena, eta bigarrenik modu honetara pasatzerakoan bi aukera daude. Batzorde informatibo bat egitea, edo ez egitea. Ez da patronaturik existitzen, patronatua desagertzen den momentuan, kontzeptua bera ulertu behar da, mantendu nahi dugu kirol batzorde informatzailea, ez desagerrarazteko, baina hurrengo pausea izan ziteken hori bat edo beste, ez dago hirugarren aukera bat. Patronatua ez da existitzen, desagertzen den momentuan, batzorde bat gehiago izatera pasa daiteke, edo herritartasunean integratu horiek di aukerak. Orduan horregatik izango da batzorde informatzaile, legalki horrela dalako. Bozkatuko dugu, edo zer begitu nahi dezu.
Bueno, hori izaten dugunean gehien bada, azkenean batzordeetara iristen den informazioa eta berri emate izateta gai gehienetan eta kirolak daukan garrantzia kirol instalakuntzetan kudeatzen den dirua ere asko da eta erabiltzaileak ere asko dira, beraz nahiko genuke da orain arte behintzat horretan parte hartzea eta nolabait ere proposamenak egiteko aukera izatea eta ez bakarrikan informatuak izateko aukera izatea. Horregatik mantentzen dugu batzorde propio bat izatea eta ez dugu desagerrarazi. Bai, bozkatuko dugu. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez. Bederatzigarren puntua, eranskina onartzea, etxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Gobernuko Udalaren arteko hitzarmenaren ondorio ekonomikoak zabaltzeko eta hasierako indarraldiari amaiera emateko. Herritartasuneko batzorde informatzailearen proposamena, hau etxek dira, lehenengoa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Gobernuko Udalaren arteko lankidetza hitzarmena luzatzeko onarpena ematea, hartara etxeko laguntza zerbitzua 2025ko urriaren batetik 2026ko irailaren 30 finantzatzeko. Bigarrena, alkate Andreari eskumena ematea hitzarmena sinatu dezan, zein administrazio agiri baten formalizatuko baita, eta hirugarrena akorde hau Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Gobernuko Udaleko kontrolatzailetza sailari jakinaraztea legez ezarrita dagoenean, eta halaber Gipuzkoako aldizkari ofizialean udalaren argitaulan eta udalaren gardentasun atarian argitaratzea. Norbaitek zerbait gehitu nahi du, bozkatuko dugu inak. Proposamenaren aldeko botoak, hau batez, 10. eskak eta galderak. Norbaitek zerbait dauka, egin eritz barkatu. Elgoibarren ziadekoren bitartez azterketa soziolinguistiko bat egin da. Udan jakin genduenetikan azterketa horren emaitzak ja udarian zeudela, eskaerak egin ditugu txosten hori esku artean izateko, eta esan behar da azken momentura arte ukatua izan zaigula informazioa, eta hainbat oztopo eta aitzaki ipinidia zela txosten osoa ez eskuratzeko. Diru publikoaz eginiko txosten bada, eta udaleko ordezkari guztiei eskatu gabe eman beharreko dokumentu batela uste dugu, udalean ordezkaritza dugun partido politiko guztixo dakagulako eskubidea informazio hori baliatzeko gure lana egoki einalizateko. Horrez gain badakigu ziadeko udalari aurkezpen bat egin ziola, bere emaitzak plazaratzeko, eta hor ere ez dugu inolako deialdirik jaso. Badakigu ziadeko aurkezpen horretan, udal gobernuko ordezkari segondala, Euskarako teknikaria eta Elgoibarko izarra. Eta EH Bilduko ordezkari bakar bat ere ez da egon. Guretzat txosten hori lanerako txosten bada, oinarrizko tresna da guk proposamenak eta politikak egin ditzagun, eta galderia da, ia zela pentsatzen den proposamenak eta lanketak egitea gure herrixan euskara sustatzeko ez dakagunean datu horiek. Egia esan, hori gure informazio eskubidearen eta udal honek izan beharko lukeen jarrera demokratikoaren kontra doa, eta euskararen gaian hasieratik erakutsi dugu prestutasuna eta lanerako implikazioa. Eta zuek elkarlanerako borondate erakutsi zenuten momentu horretan. Eta horregaitik pentsatzen genuen beste modu batetara jokatuko zenutela gai hauetan. Eta horregaitik, gertakari guzti hornei buruzko azalpenak eskatziaz gain, nahiko nuke galdetuia zergaitzik kostatzen den horren beste informazioa jasotzia udal honetan. Besterik gabe azalpen txiki bat ikusten dut benetan gai honen inguruan ardura politikoa eta benetan interesa erakutsi beharrean nahi izan dozuela hona ekarri speech bat, eta zuen erabilera politikorako diskurso bat soltatzea. Azalpen orokor bat dakizuen bezala, ziadekok ikerketa aurrera eraman du, gu hasieratikan badakigunez udal euskera sailan eta Elgoibarko izarran preokupazio batzuetatik etorrian ikerketa bat dalako, saiatu gera hasieratik zueri komunikatzea ingo zala, erantzuna genitxunian, emaitza genitxunian zuekin partekatuko zala. Horregatik, beragatik,
erantzuna jaso dian momentuan eta aurkeztu zaizkigunean, edozein ikerketa itzen danean bezala udaletxeko euskera saiak jaso du horren erantzuna, hasieratikan proiektu hontan elkarlan bat zauelako horregatik beragatik Elgoi Barko Izarra gurekin egonda, hasieratik ere bai elkarlan hontan daolako. Proiektu honen jarraipena hasieratik indu amaiera arte eta da bide partekatu bat, hainbeste azpimarratzen duzuen eredu horren bide partekatu bat. Orduan, beraiek bertan egon zian gonbidatuta erantzuna jakiteko, hemendik atera dira bi txosten handi bat eta txosten laburtu bat. Zueri, txosten laburtu partekatu jatzue, batzordera eruateko eta bertaratu zan udaletxeko teknikarixia zueri azalpena emateko. Azaldu ziteizuen eta esan ziteizuen, bertan ezala momentu hortan landuko, ni bidaia bategatik kanpoan eolako eta hurrengo batzorderako ekartzeko zuek zenituzten galderak eta biasan moduan landuko dela. Denbora ondisa dago proiektu honen gainean lan itxeko ikerketa bada eta ikerketa honek emango dizkigu pausuak aurrera begira dakagun bidea aztertzeko eta hartu biadian erabakiak hartzeko. Baina ona ekartzea ez da benetan interes bat eta eneritz zintzo esaten dizut ez da benetan interes bat. Badakizulako urrengo batzorderako gonbidapenen jatzuela zuen proposamenak ekartzeko, badakizuelako nik aurreko ikerketekin indan bezala egin zanean aurren diagnostikoa baita ere berdin dia batzordetik kanpo ez kanpo zuekin jartzea. Ordan, erantzuna argisa da, lanerako irikitza gaoz eskuak zabalik dituzue eta erabilera politikoa eskertuko nizuke gai batzuetan ezitzea. Eskerrik asko. Beste zerbait dakagu ez, erantzuntzat ematen da, erantzun da ematen da, galdera eskaria dia, galdetu dezu eta erantzun da. Beste zerbait baldin badakazue, urrengo batzordean ukiko dezue denbora horretaz lositz egiteko. Eta behar badezue bilera bat ere eskaini dizue, bai. Beste gairen bat baldin badakazue, bale, bukatzen dugu.